2025ko aurrekontuetarako akordioak ixten dabiltza Hego Euskal Herriko erakundeak. Hala, Eusko Jaurlaritzak 15.728 milioi euroko proiektua aurkeztu du, non diruaren herena Osakidetzak kudeatzeko bideratuko duen. Bestalde, Nafarroako Foru Gobernuak eta EH Bilduk gaur eta bihar bitarte sinatuko dute aurrekontuak ahalbidetuko dituen akordioa. Donostian ere gaur aurkeztu ditu udalak datorren urterako plan ekonomikoaren zirriborroa. Greba eguna dute gaur Nafarroako hezkuntza publikoan, bai irakasle eta baita sindikatuek ere lan baldintzen hobekuntza aldarrikatu dute. Hala nola, ratioen jaitsiera edota soldaten igoera. Ikusten ari garena, bai ikastetxetan gertatu dena eta bai orain kalean ikusten alduguna, bada aurreko mobilizazioaren datuak gainditu behar ditugula gaurkoan. Eta hori noski oso pozgarria da guretzat, ze adierazten duena da hau gora doala eta ez behera. Orduan itxaropen. Yolanda Díaz, Sumarreko arduradun eta Espainiako gobernuko presidente ordeak azalpenak eman zituen atzo Iñigo Errejonen inguruko aferari dagokionez Madrilgo Kongresuan eginiko prentsagerraldi batean. Pasaden astean Errejonen aurkako lehen testigantza irten zen argitara, sexu erasoak egin izan aislatzen zuena. Horren ostean, Sumarreko bozeramailea dimititu egin zuen. Beitelaiako eraikin bati egin dio eraso Israelgo armadak gaur goizean. Erasoan gutxienez 109 lagun hil dituztela adierazi du eskualdeko Al-Auda ospitaleak. Zenbait hedabidek zerrenda barruko iturriak aipatuta kaleratu dutenez, 100 pertsona baino gehiago zeuden eraikinean eraso egin dutenean. Izan ere, barne desplazatuek babesleku gisa baliatzen zuten. Gauzak horrela eta erasoak eraikina suntsitu duenez, hondakinen azpian hildako gehiago egotea aurre ikusten dute. Israelek palestinar iheslarientzako laguntza eta lan bulegoari herrialdean sartzea eragozten dioten bi lege onartu eta biharamunean heldu da desplazatuen babeslekuaren aurkako erasoa. Arratsaldeon guztioi, 15.728 milioi euro. Horixe da 2025an Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuetara bideratuko den diru kopurua. Halaxe jakinarazi zuen atzo Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak. Aurrekontuen herena Osakidetzari dagokio. Izan ere 5.000 milioi euro erabiliko dira bera kudeatzeko. Hurrengo urteko aurrekontuak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak eta iragarri dutenez, Osakidetzara 5.000 milioi euro baino gehiago bideratuko dira. Recursos económicos para incidir en la reducción de las listas de espera, fortalecer la atención primaria. El año 2025 contaremos con más de 5.000 millones de euros por primera vez en nuestra historia y una inversión en salud por cada vasca y vasco de más de 2.300 euros. Imanol Pradalesek aurreratu du, ia 16 milioi euroko aurrekontu proiektua onartuko dela gobernu bileran eta inoizko handiena izango dela. Lehendakariak azpimarratu du datorren urteko aurrekontu proiektua 3 ardatzen gainean ondu dutela. Osasuna, hezkuntza, etxebizitza eta segurtasuna lehen ardatzean kokatu ditu lehendakariak, baita mugikortasuna eta garraio publikoa ere. Zaintzari eta gizarte babesari lotuta berriz, aurreratu du 78 milioi bideratuko dituztela pentsio osagarrietarako eta 4.000 milioi euro gizartetik baztertuta daudenei laguntzeko. Industria bigarren ardatz gisa kokatu du Pradalesek. Gure herria prestatu behar dugu datozen hamarkadetarako, eta horrek eskatzen dugu gaur apustu estrategikoak egitea. Eraldaketak indarrez eta konbentzimenduz bultzatzea. Zein arlotan, industrian, berrikuntzan eta belaunaldi gazteetan. Eta Eusko Jaurlaritzako lehendakariak iragarri duenez, 1.500 milioi euro inbertituko dira helburu hori lortzeko. 3. zutabea aldiz, komunitatea deitu dio, eta hor kokatu du besteak beste, Euskara. Euskararen bizi berritza Jaurlaritzaren konpromisoa dela berretsi du Pradalesek, eta hori aurrekontuetan islatuko dela aurreratu du. Komunitatea josteko lan horretan kultura eta baloreak giltzarriak dira. Kultura komunitatea eraikintzen du, funtsesko papera betetzen du balore individual eta kolektiboen garapenean eta hoien transmisioan,
Kulturarien adierazlerik garbiena guretzat, gure hizkuntza da, euskara, munduan bereizten gaituen altxorra da. Azkenik berretsi du autogobernuan jauzi kualitatibo bat egiteko garaia dela eta horretarako estatutu berri baterako itun berri bat behar dela. EH Bilduk aurrekontuetarako eskua luzatuta duela berretsi du Peio Txandianok Gasteizko Legebiltzarrean koalizio sobiranistaren bozeramaile denak. Egonkortasun instituzionalaren aldeko aldarria egin du Txandianok, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aldundiei erreferentzia ginez. Uste dugu importantea dela egonkortasun bat izatea, egonkortasun instituzional bat hiru herrialde hauetan. Egonkortasuna ez gelditzeko gauden lekuan, baizik eta eraldaketa posible egiteko. Erretorika bat badago komuna, eta nik uste dut hori ja nabarmena dela. Hizkuntza bat, semantika bat, modu baten edo bestera partekatzen duguna indar politiko nagusiok hiru herrialde hauetan, ez? Denok mintzo gara herri ikuspegiaz, denok mintzo gara zentzu komunitarioaz, denok mintzo gara jauzien beharraz. Elkarrizketarako saio bat egin dugu, edo eskaintza bat egin dugu, eta ez da posible izan orain elkarrizketa saio hori martxan jartzea. PNV eta PSek ez dute nahi izan, orain artean, EH Bildurekin elkarrizketa saio bat abiatu 2025ko aurrekontuei dagokienez. Zehaztu dugu proposamen orokor hori, herrialde bakoitzaren kasurako, eta baita kuantifikatu ere egin dugu horrek ze aurrekontu probizio izango lukeen herrialde bakoitzaren kasurako. Nafarroako aurrekontuei dagokionez, gobernua eta EH Bildu 2025ko proiektua negoziatzen dabiltza. Akordioa ia itxita dago eta gaur eta bihar goiza bitartez sinatzea espero dute bi aldeek ondoren gobernu kontseiluan onartu dadin. Nafarroako gobernua eta EH Bildu aurrekontuen 6. akordioa adosten ari dira. Astelehen arratsaldean egindako bileraren ondoren akordioa ia zehaztuta geratu da. Eta litekena da sinadura publikoa astearte honetan edo asteazken goizean izatea, ondoren gobernu kontseiluaren bileran onartzeko. Nafarroako parlamentuko mailaren eta bozeramaileen batzordearen amaieran EH Bilduko Adolfo Araizek adierazi du aurrekontuen negoziazioaren azken txanpan daudela. Dokumentuak aurreko urteetan bezala EH Bilduk ezarritako lehentasun batzuk jasoko ditu. Foru gobernuak aurrera eramateko konpromisoa hartu baitu. Foru parlamentuak onartutako ondoz-ondoko 10. aurrekontuak izanen dira, guztiak 2015ko gobernu aldaketaz geroztik. Nafarroak azken hamarkadan bizi duen egonkortasun politikoaren erakusgarri. EH Bildurekin akordioa amaituta, gobernuak asteazken honetan bertan bidaliko du legebiltzarrera aurrekontuen proiektua. Joan den ostiralean gizarte eragileekin eztabaidatu ahal izan zuena. Azaroaren 21erako aurreikusita dago eskuineko hiru alderdiek, UPN, PP eta Vox, aurkeztuko dituzten osoko zuzenketen osoko bilkura. Abenduaren 9tik 13 bitartean, zuzenketen eztabaida eginen da batzordean, behin betiko proiektua legebiltzarraren osoko bilkuran onar dadin abenduaren 19an, Gabonen aurreko azken bilkuran. Beraz, EH Bilduren babesarekin, gobernuak gehiengo nahikoa izango du aurrekontuekin aurrera egiteko. Donostian, udal gobernuak gaur goizean eman du ezagutzera 2025erako prestaturiko aurrekontuen zirriborroa. 517 milioi euroko plan ekonomikoa izango du Gipuzkoako hiriburuak datorren urterako 2024an baino 6,76 gehiago. Donostiako udalak 2025ko aurrekontu proiektuaren zirriborroa aurkeztu du. Datorren urtean 517 milioi euroko aurrekontu kontsolidatua izango du, hau da 2024an baino 6,76 handiagoa. Aurrekontuak esan nahi dutena oso xumea da. Autobusak zirkulatzen izatea, kiroldekintzak edukitzea, kiroldegiak irikita egotea, kulturetxeak irikita egotea, gizarte laguntzak eskaintzea, parketa dorategi zainduak izatea, gure kaleak garbi edukitzea. Hori da aurrekontu batek jasotzen duen aspektu nagusiena, ez?
Horra horri hiru lehentasun azpimarratu ditu Eneko Goia alkateak. Inorratzean ez uztea, mugikortasun jasangarria sustatzea eta hiri zaindu eta segurua izatea. Udal gobernuak aurrekontu inbertitzailea diseinatu duela dio ekonomia eta aurrekontuak kudeatzeko zinegotzik Herman Orbagozok. Donostiak aurrekontu soziala, inbertsiogilea eta garraio publikoarekin eta segurtasunarekin konprometitua aurkeztuko du 2025-erako. Hainbat inbertsio eta gastu aurreikusten dira 2025-erako, baina bat azpimarratzeko eta aurretik aipatutako lehentasunez gain etxebizitzaren arloan ere apustua egingo dute. Alokairu publikoaren etxebizitza parka handitu nahi dute. Nola ez, etxebizitza, lehentasun nagusina dugun helburu honek, eta hor guztira 70 milioi baino gehiago inbertitzea aurre ikusten dugu. Behin aurrekontu proiektuaren zirriborra aurkeztuta gainontzeko alderdiekin negoziatzen hasiko dira, zuzenketak aurkezteko aukera izanik, eta behin betiko aurrekontu proiektua abenduan onartzea espero da. Ikasturtea hasi zenetik bigarren greba eguna da gaurkoan Nafarroako hezkuntza publikoan. Gaur goizean sindikatuek Iruñan antolaturiko manifestazioan izan da Irune Rejano. Hezkuntza publikoko irakasleek beste behin greba egin dute aurtengo kurtsoko bigarrena. Ikastetxetatik zutabeka hezkuntza departamentura igo dira parlamenturantz bideratu duten manifestazio batekin amaituz. Jimenoren jarrera kritikatu dute hezkuntza sailburuak egindako azken proposamenak irakasleen baldintzak eta eskubideak murrizten dituztela gaineratuz. Eskaeren artean, ratioen jaitsiera lineala, lan gainkarga jaistea, soldaten igoera eta eros ahalmenaren berreskuratzea dira azpimarratu dituztenak. Prest agertu dira Jimenorekin biltzeko eta argi utzi dute borrokan jarraituko dutela. Arratsaldean berriro Iruñean manifestazioan parte hartzeko dei egin dute arratsaldeko 5:00. Hezkuntza sare publikoko 3.015 irakasleek 10.670 langilerekin bat egin dute gaur Nafarroko hezkuntza sare publikoan deitutako bigarren greba egunean. Foru gobernuak ohar baten bidez jakinarazi duenez. Beraz, langabeziari emandako babesa 28,2 izan da, datu horien arabera. Sindikatuek ordez 60-65 babesa izan duela adierazi dute. Hori horrela, hezkuntza kontseilaritzari proposamen berriak eta serioagoak egiteko eskatu diote negoziazio mailan. Orain arte aurreko legegintzaldian eta orain arte sekula ez dira gurekin eseri negoziatzera. Lehenengo greba egin genuen momentutik eta bigarren greba deialdia egin genuenetik, jada elkartu gara berarekin 3. Hortaz esanguratsua, ez? Mobilizazioak balio izan du mugiarazteko hezkuntza departamentua eta mugiarazteko Jimeno. Guk segitzen dugu eskuak zabalik negoziatzeko, benetan uste dugu hezkuntza publikoak merezi duela jada, bere ordua dela, gehiago inbertitzeko eta dituen arazo kronifikatu horietako batzuei konponbidea emateko. Nafarroko gobernuak ez ditu aurrekoan bezala adierazpenik egin. Atzo, Carlos Jimeno hezkuntza kontseilariak kritikoa azaldu zen sindikatuekin. Salatu zuenez, sindikatuek presio jarrera erakutsi dute negoziatzen duten bitartean. Sektorean ordezkaritza duten sindikatu guztiek deitu dute lan uztea. Eta besteak beste, ratioen jaitsiera lineala, lan gainkargaritzea eta soldatak igotzea eskatu dute. Goizean pikete informatiboak egin dituzte eta zenbait ikastetxetan gaua eman dute irakasleek protesta gisa. 11:00 manifestazioak egin dituzte Iruñan ezkuteran. Milaka pertsonak parte hartu dute Nafarroko hiriburuan deitutako martxan. Eta horretarako, gobernu bereko kide diren hezkuntza departamentuak eta funtzio publikoak egin behar dute gurekin negoziaturik eskaera bat horri ere ekiteko. Eta inolaz ere onartuko ez duguna, bada gure lan eskubidetan murrizketa. 55 urtetik gorako irakasleekin egin nahi izan duten bezala. Hori marra gorri bada denontzat, guztiontzat, zuentzat, sindikatontzat. Nafarroko gobernuak 2025-erako aurrekontu akordioa ixtear duela, sindikatuek uste dute euren aldarrikapenak kontuan hartu behar direla. Arratsaldean manifestazioa deitu dute Iruñean eta dei egin dute parte hartzeko.
Asmoa azaldua zuen erakundeak eta gaur baieztatu du gobernantza diputatu Irune Berasaluzek. Gipuzkoako diputazioak helegitea jarriko du kabia erakunde autonomorako ezarritako hizkuntza eskakizunen alde. Lehenengo astean jakin zen Donostiako epaitegi batek ebatzi zuela kabia organismoaren hizkuntza eskakizunak neurriz kanpokoak direla. Bi langileek salatu zuten erakundea oinarrizko eskubideak urratu izana argudiatuta. Epaiak arrazoia eman die eta bertan bera utzi du 2022an kabiak onartutako 54 zaintzaile egonkortzeko deialdia. Gaur, Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian Berasaluzek baieztatu du ordea epai horren kontra egingo dutela. Ertzaintzak Mozal legea aplikatu dio Euskal Herria Bizirikeko kide bati mendian egindako mobilizazio baten arira. Emakumeak helegite bat aurkeztu du isunaren kontra eta horren arira epaiketa izaten ari da gaur Gasteizen. Elkarretaratzea egonda justizia jauregiaren aurrean. Beste behin Mozal legea baliatzen duten inongo bermerik gabe militantzia zigortzeko, gelditzen ahalegintzeko. Egitasmo suntsitzaileen suntsitzaileek edozein baliabide darabilte beraien negozioak aurrera ateratzeko. Ezinbesteko da tamainako erokeria honen aurrean altzatu eta aurre egitea, ezein zaintaiaren gainetik. Ez digute balio ingurugiro arazo eta klima larrialdearen sustatzaileek inposatu nahi dizkiguten sasi irtenbide interesatuek. Irtenbidea lurraren defentsan antolaturiko herritarroetatik etorriko da. Gure babes osoa adierazten diogu epaitegian dagoen kideari. Mozal legeari ez. Euskal gizartean eraso matxistak normalizatu izan asalatu zuen atzoitaiak Bilbon gauzaturiko agerraldian. Hala, talde feministak matxismoaren impunitatearen aurka borrokatzeko deia zabaldu zuen. Gizarteak eraso guztiak normalizatu egin ditu. Jada ez gaituzta hainbeste harritzen egunerokoan entzuten ditugun albisteek. Eta horrekin batera, matxismoaren aurkako borroka ere apaltzen joan da gizartean. Baina argi izan behar dugu, emakumeok egunero pairatzen ditugula gure bizitzak erdibitzen dituzten erasoak. Eta beraz, indarkeria matxistaren normalizazioaren aurka borrokatzeko beharrezkoa da kontzientziazio lana egitea. Gizartean, normalizatzen ari den kultura matxistaren aurka erantzutea urgentziazkoa da. Indarkeria matxista behin betiko amaitzeko gure politikak ezin dute, lege aldaketetara edo erreformetara mugatu. Gizarte osora zabalduko den kontzientziazio lana egin behar dugu. Ideia matxistei aurre egiteko egingo dien indarra antolatu behar dugu. Guztion implikazioa beharrezkoa da. Denon ardura da indarkeria matxistaren aurka borrokatzea. Guztio gara eraso matxistai erantzuteko eta aurre egiteko agente. Matxismoaren aurkako borrokan ekarpena egin nahi duen orori borrokara batzeko eta antolatzeko dei egin nahi diogu. Indarkeria matxistaren aurka kaleak har ditzagun. Beste 6 hilabetez mugetako kontrolak berrez hartu nahi ditu Parisek. Datorren azaroaren batean hasi eta 2025ko apirilaren 30 arte beste 6 estaturekin partekatzen dituen muga pasabideetan kontrol iraunkorrak berrez hartzeko erabakia jakinarazi die Frantziar estatuak Europar erakundei. Honek Ipar Euskal Herrian ere izango du eragina.
Euskal Herriko Unibertsitateak Eusko Jaurlaritzarekin batera 40 plaza berri ezarri nahi ditu medikuntzan ikasketak euskaraz gauza nahiko lituzkeen ikasleentzat. Eusko Jaurlaritza eta Euskal Herriko Unibertsitateak 2024-2025 ikasturterako medikuntza eta erizaintzako fakultateetan 40 plaza gehituko ditu. Hauek euskaraz izan daitezela eskatu dio Alberto Martínez Osasuneko sailburuak Epa Ferreira EHUko errektoreari. Bi hizkuntzen arteko oreka lortzea da helburua. Gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean eskaintzen diren medikuntza plazen artean 200 gazteleraz diren bitartean 168 euskeraz direlarik. Horretaz gain, hainbat izan dira mahai gaineratutako gaiak, hala nola medikuntza eta erizaintza fakultatearen eraikin berria, Arabako eta Gipuzkoako kampusetan eta Bilboko odontologia klinikan behar diren irakaskuntza azpiegitura berriak, egungo prestakuntza eskaintza eta ikasleen eta irakasleen plazen beharrak besteak beste. Bi erakundeek konpromiso sendoa adierazi dute. Alberto Martínezek bere aldetik etorkizunean herritarrei osasun arreta ematen dietenen bikaintasun profesionala eta giza bikaintasuna bermatzeko gakoa osasunean inbertitzea dela plazaratu du. Iruzurrezko 3.685 kontratu identifikatu ditu Eusko Jaurlaritzako lan ikuskaritzak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Legez kanpoko kontratu hauek aldi baterako langile eta aldizkako langile finkoei dagozkie. Eusko Jaurlaritzako lan ikuskaritzak aldi baterako langileen eta aldizkako langile finkoen iruzurrezko 3.685 kontratu antzeman ditu Euskal Autonomia Erkidegoan. Honela, Jaurlaritzak 1.657 jakinarazpen bidali ditu inplikatuta dauden enpresei beren jardueretan iruzur zantzuak daudela jakinarazteko. Kontratu hauek erregularizatzeko hilabeteko epea eman du Jaurlaritzak. Epe hau igaro ondoren enpresek ez baldin badituzte egoera irregularrak konpondu, ikuskatze lanak hasiko ditu Lakuako gobernuak. Jakinarazpenak 267 enpresek jaso dituzte, 345 langilerekin. Jaurlaritzak antzeman ondoren azken 3 urteko egunen 187an langile kopurua ez zela maila jakin batetik jaitsi. Langile finkoen beharra frogatuz eta ez aldi baterako edo aldizkako langile finkoen beharra. Lurraldeka hauetako 37 enpresa arabarrak dira, 162 bizkaitarrak eta 78 gipuzkoarrak. Gainera, 1.380 enpresei jakinarazpenak bidali zaizkie. Ustez, 3.350 kontratutan irregulartasunak izan dituztelako. Izan ere, azken 12 hilabetetan gutxienez 10 hilabete eta erdi altan zeramatzaten pertsonak altan jarraitzen zuten aldizkako kontratu finko batekin. Bai, zuzenean kontratatuta zein aldi baterako laneko enpresen bidez. Lurraldeka enpresa horietatik 211 arabarrak dira. 762 bizkaitarrak eta 417 gipuzkoarrak. Madrilen Iñigo Errejonen aurkako sexueraso akusazio eta dimisioaren inguruko azalpenak eman zituen atzo arratsaldean Sumarreko buru eta Espainiako gobernuko presidente orde den Yolanda Díazek. Espainiako gobernuko bigarren presidente orde eta Sumarreko buruak agerraldia egin du astelehen honetan Espainiako Kongresuan Iñigo Errejonek bere kargu guztien dimisioari buruzko azalpenak emateko. Yolanda Díazek aitortu du Sumar berandu iritsi dela Iñigo Errejonen kasuan eta barkamena eskatu du. Aunque desde el primer momento en el que hemos conocido estas acusaciones hemos actuado con prontitud y contundencia, sé que hemos llegado tarde y por eso les pido disculpas. Yolanda Díazek azpimarratu du irmo jokatu zutela gertaeraren berri izan zutenean, eta presidente ordea ez dago ados Errejonek bere kargu guztiei uko egin diela iragartzeko alde bakarrez zabaldu zuen komunikatuarekin eta matxismotzat jo du. Lo digo claramente, se llama machismo y esta violencia no tiene cabida en la vida pública en la que saben ustedes que tanto creo, porque no son tolerables los comportamientos machistas ni en la vida pública, pero tampoco en la vida privada. Espainiako presidente ordeak atea ireki dio Sumar epaitegietan Errejonen aurka pertsonatzeko judizializatzen diren kausen kasuan beti ere biktimek hala nahi badute.
Ekialde hurbilean Israel pauso bat harago joan da Gazako genozidioari dagokionez. Oraingo honetan, Knesetak, Estatu Sionistako parlamentuak, Nazio Batuen erakundeak Palestinan duen agentziaren lana debekatu du Gazako zerrendan. בעד, 10 נגד. אני קובע כי ההצעה בקריאה השלישית ותיכנס לספר החוקים. כעת נעבור לנושא הבא שעל סדר... מה? לברך את השכל. אתה רוצה לברך? חברת הכנסת השכל כבר הגיעה, אז היא תברך קודם ואחריה. בבקשה. Euskal Herrira bueltan kulturarloan pasaden ostiralean inauguratu zen Donostiako San Telmo Museoan Donostiaren oroigarri argazki erakusketa. Galarza argazki bildumaren eskutik San Telmo Museoak Donostia oroigarri erakusketa inauguratu du. Galarza familiaren argazkiak daude bertan eta 40 argazki 8 ataletan banatu dituzte. Orduko Donostia ikus dezakegu 20. mende hasierako argazkiak daude. Erretratuak, Donostiako auzoak, kasinoa edota besteak beste bainauteriak. Galarza Fondo San Telmo Museoa gordetzen duen argazki bilduma garrantzitsuenetako bada. 3000 dokumentu baino gehiago osatzen dute. Batizpa die azetatuak, ez? Gero erabiltzen argazkiak egiteko, baita beirazko negatiboak, ez? Kristalean egizienak, eta gero horrekin batea da postal asko, beak egiteatzen zuen postalak, eta gero argazki txikitsuak, baita bere garaian beak egiteatzen zuen bezala, eta gero horrekin aparte 5 album familiar, bere familiko hainbat argazkikin daula, eta gero bere objektu pertsonalake negatiboa gordetzeko motxila, kamara eramateko maleta, eta hori dena. Fondoak Gregorio González Galarza eta bere seme Carmelo González Campano argazkilarien lana biltzen du. Haiek posta txartelak editatzen lan egin zuten gehien bat Donostiako irudiak gai nagusi hartuta. Ikuste dugu hemen, 8 atal bezala daude, eta nik esango nuke badala pasira bat ematea, lehengo Donostinez, batizta pasirako 50 urte, 50 baino igual gerra zibila arte dago gehiena, 1910, 20 eta 10, eta, ikusgarria da, ze ikustea nola zan, Donosti ez, jendea eta hola, baina ikustea batizpanetzat urbanistikoki baite nola zan ez, gauza batzuk nola mantentzeien oso antzea, eta beste batzuk batizpa, dizena aldaketa handia, Groseko auzoa, Amara Berri, Loiola, hori dana oso garbi ikustea. Donostiaren oroigarri Galarza argazki bilduma erakusketa Lola Orkajo Kalistok eta Juan Jose Fernández Beubide komisariatua 2025ko urtarrila amaierara arte egongo da ikusgai San Telmo Museoan. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian. Arratsalde ona pasa.